Gure fabrika da, errudak egiteko fabrika bat da, 1933 urtean sortu zen fabrika, datorren urtean egingo dugu 80 urte beteko dauz fabrika honek, eta orduan gagozana da, justo Basaurin sartuta dagoen fabrika bat da, eta horrek daukan erantzunkizun haundiagaz, ez? Oso tradizio haundia daukagu bai udaletxeagaz eta inguruko beste Bizkaiko Foru Aldundiagaz eta Galdakoko udaletxeagaz bai erlazio haundia daukagu, eta hori da gure etorkizunerako bidea hori da, ez? Gure inguruagaz uztartzen jarraitu. Eta bide horretan, behain nahi duguna da, formakuntza zentroakaz egiten duguna da, asko inbertitzen dugu eurekaz, seguretzat etorkizuna hor dago, ez? Guk egin behar duguna da etorkizuna jorratu, eta horretarako formakuntza zentroak beharrezkoak dira, ez? Horregatik gaur daukagu hemen deitzen duguna Green Power, edo energia horlegiaren eguna daukagu gaur hemen, eta egingo duguna da lasterketa batzuk 3 ikastetxe etorriko dira, daukiez kotxe batzuk, prototipo batzuk eurek eginak, energia renovablagaz egindako, energia barriztagarriagaz egindako kotxeak dira, eta orduan egingo dauena da eurek egiten dabe lasterketa moduko bat egingo dabe. Gaur bakarri da adibide moduan egingo dabe, baina badago lehiaketa moduko bat, herri dabiltzan euren artean lehiatzen, ez? Zer mezu dago atzean? Energia barriztagarriak, eguzki energia erabiltzen dabe, gazteak dira, 15-16 urteren bitartean dira, formatzen dabiltza, etorkizuna jorratzen dabiltza, eta guk hori aposto handi bat egiten dugu horren alde.